bereziki norbaitek errekonozimendua merezi badu hemen aurrean ditugun txiki hauek diala. Emanaldi guztiak hasten ditut gurasoei atzean zaudetenei galdera bat egiten. Pentsatu zazue zuek gaur hemen hainbeste jenderen aurrean kantatu beharko bazenute nola egongo zinateken. Eta hori da hauek, txiki hauek, egingo dutena, askotan uzten dugu adin hauetan edo zer egiteko prestiala, baina beraiei ere kostatzen zaie asko, urduritasun asko, lan asko, tentsio asko, eta hasi aurretik egiten dutena, egiten dutela, eta ateratzen dela, txalo bero bat nahi dut eskatu nahi izan, benetan, merezin guztetan. Hau esan da, lehendabiziko taldeari deituko diot, teknikoei eskatuko diet orain kontan salako argia pizteko pixka bat mesedez, beharko dute eta. Eta datozela, bosta taldekoak, baserritarren bizitzari buruz hitz egitera. Txalo bero bat! Pobrea para
eta lasai eberrozte ikastetxetik, ondar eta ikastetxera pasako gara, hor daude posta gelakoak zai, eta hauek munduko kultura ezberdinetaz kantatu nahi digute, beraz, datoz dela atxalo artean, mesedez. Baina etorri gara, puntirunik gabe.